Espainiako gobernuak Rodolfo Martín Villa atxilotu eta Argentinako justiziaren aurrera eramateko pausorik ez duela emango uste dute martxoak hiru biktimen elkartean. Nos imaginamos que hoy por hoy el gobierno español no está dispuesto. Uste dugu Espainiako gobernuak ez duela Servini epailaren agindua beteko. En todo caso, dena den erabaki positiboa da. Berriz ere argi geratuko delako mundu mailan Espainiako jokamolde antidemokratikoa eta impunitatearen aldekoa. María Servini epaile argentinarrak Martín Villa ministro ohi frankista atxilotzeko agindua eman du argudiatuz, 1976ko martxoaren 3an Gasteizen izandako karga polizialaren erantzule dela. Bera eta Franco hilostean sortutako gobernuan berarekin zeuden Alfonso Osorio presidentzia ministroa eta Jesús Quintana poliziako kapitainoia. Zarama gauzoko elizan babesturiko 5 langile hil zituen poliziak eta beste 1 lagunetik gora zauritu. Servini epaileak Frankoren garaiko eta transizio hasierako beste 19 ministro, polizia eta epaile atxilotzeko ere eskatu dio Interpoli. Guztiak Buenos Airesen nahi ditu epaile argentinarrak galdeketa egiteko. Tartean, Jose Utrera Molina mugimenduaren ministro izan zena eta Ruiz Gallardón justizia ministro ohiaren aitaginarre badago, Salvador Puig anarkista garrote ziltzeko agindua sinatzeagatik. Servinik zabaldutako atxiloketa zerrendan Cejas Muedano epaile ohia ere badago, berak sinatu baitzituen frankismo garaiko azken fusilamentuak, tartean txiki eta ota egirenak.